nik eskerrak eman nahi ditut. Eskerrak eman aurreko hauteskundetan babestu gintuzten guztiei, horri esker Madrilen gure ordezkaritza bikoiztea lortu genuelako. Baita ere, noizbait EH Bilduri botoa ematea pentsatu duen persona hori ere horrei zuzendu nahi nuke, berarengana zuzendu nahi nuke, eta eskatuko nieke konfiantza guan jartzea oraingoan bai. Aurreko hauteskundeetan esan genuen gure bozka izango zela eskuinari ateak ixteko eta horrelaxe egin genuen. Eta orain berriro jarritako konfiantza hori berriro berrestea eskatzen dugu. Konfiantzaren botoa eskatzen dizuet azken finean. Konfiantzaren boto bat berriro eskuina geldiarazteko. Pentsionistak eta pentsio duinak babesteko. Emakumeen eskubideen alde ekiteko. Presoak etxera ekartzeko. Eta etorkizun iluna marrazten zaien gaztedi horri etorkizun hobea eman ahal izateko. Labur esan da, pertsona guztien eskubideak eta herri egiten gaituen guzti hori defendatuko duen bozka eta defendatukoen konfiantza horretan eskatzen dizuet gaurkoan zuei guztioi Euskal Herria Bilduri bozka dezazuen. Mila esker, konfiantza horrengatik. Bueno, gu hor egongo gara. Eta bai, egia da, emaitzak hori inkestek hori esaten dutela ez, eta benetan zorionekoa izango litzatekela, 5. diputatu hori lortzea, eta kasu honetan, Belpozueta Madrilera eramatea ez. Ona litzateke, ze horrek injustiziaren aurpegia eramango luke Madrilera, eta herri honetan egiten diren injustizien kontrako salaketa bera izango litzateke ez. Lotxa de Marreko argazkia ekarri nahi dutona, ze uste eta adierazgarria dela oso, Lotxa del Marren orain dela 2 aste EH Bilduk egin zuen itun bat estatuko indar soberanistekin, akordio horren bitartez, Madrilera goaz ere askoz gehiago izango garela ziur nago, beraz, 5 eserleku balin baditugu ere kasurik onenean, ez gara hoiek bakarrik izango, indar soberanistek egin dugun akordio horren baitan, elkarrekin aritzeko, elkarlanean aritzeko helburua dugunez, bertan orain arte giltza izan baginan indarren independentistek lehengo investidura saioan, orain ere orain dekan ikusten giltza hori handiagoa bihurtuko dela eta Maratilari agian irekitzeko bultzada bat izan daitekela. Azkar, edo modu laburtu batean asaltzeko eskatuko dizuet eta hitza hartzen lehena Mertxaispura izango da. Krisianen aurrean diozu, edo datorrenaren aurrean. Eta gizarteak dituen behar izanen aurrean zenolako proposamenak dituen EH Bilduk. Bai, bueno, azkar esan da, krisi honen aurrean, eta datorren krisi honen aurrean, aurrekoaren krisiaren aurrean egintzenaren justu kontrakoa egitea proposatzen dugu. Ze, aurrekoan egintzena izan zen bankuak erreskatatu, 60.000 milioi euro destinatu ziren horretarako, gainera barkatu intzaie, zorra hori inorri barkatzen etzaion zerbait. 9 urte hauetan, milionarioen kopurua biderkatu edo hirukoiztu eginda, estatu mailan, horrekin dana esana dago, beraz, justu kontrakoa izan beharko luke. Babestea sektore aulenei eta horretarako lehentasunak bezala, azkar esan da, pentsioak dira, prekarietate laboralari aurregin eta gero gauza basiko horiek argindarraren prezioa eta gaztei ere babesa ematea, hainbat gauza beraien egoera hobetzen ez balin bada, etxe bizitzen alokairuen prezioa, badakigu nola dagoen asuntoa, hortik aurrea ez dute bestela beste etorkizuna argirik, eta horiek litzateke, eta emakumeak ere kontutan izatea. Bueno, nik uste garbi dagoela zein den soluzio bidea. Eta garbi dagoela Sánchezek hartu nahiko balu soluzio bide hori, hau da, erabakitzearen aldeko eskubidea errespetatzea horrekin nahikoa litzatekela. Eta bitartean, gauza hauek horrela jarraituko dutela eta egongo direla hauteskundeak, eta hemendik 2 urtera beste hauteskundeak eta beste hauteskundeak. Ze egonkortasunik ez da egongo autodeterminazio eskubidea estatuan onartzen den arte. Ez da gertatuko eta horrela jarraituko dugu. Orduan, nik egingo nioken galdera zoeri hori da, ia, hemen
hemendik aurrea bi aukera bakarrik egongo dira astelehenetik aurrea. Edo independentistek, soberanistek, indar soberanistek, estatuko indar soberanistek, esaten dutena aintzat hartzen du eta bide demokratikoak jorratzen hasten da Sánchez, edo bestela akordio bat egiten du eskuinarekin. Ez da besterik egongo, edo bata edo bestea. Hoixe da dagoena, orduan bere eskutan dago zer egin behar dugun, eta behingoz estatu honek daukan, aspalditik daukan arazo pendiente hori, zintzili dagoen arazo hori soluzionatu nahi balin bada, beste erremediorik ez da egongo, eta hori egin beharko da. Berandu ala laster, hori bakoitzaren edo PSOEk izango duen edo estatuak izango duen kontzientziaren arabera jongo da, baina berandu edo laster hau horrela soluzionatuko da, edo bestela ez da soluzionatuko inoiz. Blokeitza aipatu duzu, hauteskunde hauetara zergatik etorri gara, efectivamente, zergatik etorri gara orduan, zergatik gaude egoera honetan. Bi alderdiek adostu ez zutelako eta ez zutelako aukera bat aprobetxatu. Ni gogoratzen naiz Euskal Herria Bilduk investidura saioan bertan esan ziola eta zuzenean esan geniola horrela Sánchezi azken aukera izan zitekeela, hau. Guk gure abstentzioa jarri genitun mai gainean ahalbidetzeko progresoko edo behintzat ezkerraldeko gobernu bat eta batez ere eskuinari atea ixteko. Gertatu dana izan da kontrakoa, ez da aukera hori aprobetxatu eta orain horrela gaude, eskuinak gero eta indartsuago ikusten ari gara egunero, eta hauxe da arduragabekeri hori eta izugarrizko arriskua hartu duen erabaki horrek, ez? Egoera horretan gaude, blokeoa edo ez blokeoa, bueno, nik uste Espainiak ez dala blokeoa, Espainia bera autoblokeatzen dela, eta horrela dagoela, eta horrela jarraituko duela hainbat eta hainbat denboran benetako arazoa soluzionatzen ez den arte. Katalunia eta Euskal Herriko gaiaren kontua gailentzen ez den bitartean, eta soluzionatzen ez den bitartean, egoera honek horrela mantenduko da. Eta autoblokeatzen jarraitzen balin badute Espainiako alderdiek, eta ez balin badute ikusi nahi errealitatea zein den, hau da, errealitateari neurria ez badiote hartu nahi, horrela jarraituko dugu. Azken finean, independentistak erabaki horrak bihurtu ginen, horrela izango da ere, datozen hauteskundeetan, eta bestela, nik uste gertatuko dena izango dela, ez egonkortasun hau, egonkorra bihurtuko dela. Badira bestelako iritzia dutenak,